Azken aldian izan dituzun buruko minak garuneko minbizi baten ondorio dira. Minbizia oso garatuta dago eta ez dago ezer egiten. Gehienez 2 edo 3 aste geratzen zaizkizu. Sentitzen dut. Sendotan itxo! Zagaminik! Alberdi txungo mentze, zuzo mentzat. Aurreko astean hori nuen, da kantzer bat detektatu ziokela zerebrala, negoak esan ziok, gehienez 2 aste. Ke bai, aurrekoan behagin honituan, da argorrin omentzitxon, da golpe bat hartu zela buruak inflixan kontra, da zendau inomendegi. Kantzerra? Bai, zendau inomendegi. Ni akofo nauta. Bai, akofo nauta gaunak. Zendauta omentzio. Flixean gaude, leku sakratu honetan, pertsona hauen arima garbitzeko. Flixaren indarra sentitu eta gaitzak sendatu daitezen. Flixaren, Navarraren, Algorriko bidearen izenean, Flix! Hartu Flixaren indarra. Hartu Flixaren indarra. Hartu Flixaren indarra. Hartu Flixaren indarra. Zaitezte, Flixaren izenean. Flix! Azkenean palma oindik edo nahi, Bai? Hostia. Garra sartu zizuen honek, Bai, zango nik, bai. Ta, bize, korrika? Tonaz makin ibilitzala, eta... Bai, Santian hasi nituan korrika, eta hobetu natxok, bai. Bueno, Ega! Arbolo dieke zuzokiko igual, Ose, bai? It's bigger